Abdulsalamek Malin, Tuaregen eta armadaren artean piztutako gerraan senideak ere galduta gero atzerrira ihes egitea erabaki zuen. Basamortutik Aljeriara, handik Marokora, beti tokian tokiko poliziek jazarrita eta egoera makur franko nozituz, patera Gibraltarko itsasartea pasa eta azkenean Espainian etorkinentzako zentrora. Solo nos sacaba para ver el sol dos veces al día. Legez, Espainiak errefusiatuari sei hilabetean eman behar dio estatutua. Tu cuantos años llevas ya? Dos años y cuatro meses. Zeharrek dio deportazio hegazkinak Afrikarantz aireratu aurretik sareka handiak egiten dituela polizia Espainiarrak eta tartean errefusiatuak ere eramaten dituztela. Sahararren lege egoera ari da zertxo baito betzen bestalde. Auzitegi nazionalaren epai baten poderioz apatrida estatutua onartu zaie 19. Ta ondorioz gizako eskaerak Euskal Herrian ugaritu egin dira, 400 gora. Zeharrek Melillako esietatik kontzertinak kutsiladun alambreak entzeko ere exigitzen dio Espainiari. Nosotros sabemos que cortan y matan y fueron retiradas en el 2007. Oskar Pasarin, korrikalaria, kanpaina horrekin bat eginez, 581 kilometroko mendilazterketari ekingo dio ilonen amaieran. 7 euskal hiriburuak eta 112 herri pasako ditu, errefusiatuen aldeko aldarrikapen horri eutxiz.